hasiera batean instalazioa egitea erabaki genuenean aukera gutxi genituen, gure aurrekontutikan kanpo geratzen ziren. 2016an Teslarekin akordio bat iritsi ginen eta interesa agertu zuen eta 2 estazio lortzeko aukera eduki genuen. Gogoratzen naiz 2015ean gure etxean enpresa bilera gela alokatzen zuen bezeroek eskaera zuela bere kotxe elektrikoan karga izateko. Eta aldi berean Europatik Espainiako hegoaldera jaisten ziren turistek puntu elektriko bat eskaera genuen. Orduan, erabaki genuen neurriak hartu bertzirela eta hasi ginen aztertzen ze aukera zauden. Instalazio egin da gero puntu elektrikoan sarian sartu ginela eta nitxo berri bezala guretzako bezeroena bai kotxe elektrikoa dakenantzako eta bai ez dakenak erosten duen garaian pentsatzeko gurea etortzea badakela. Animaliak, fruta arbolak, barazkiak ikusten ditugu eta ahalik eta gehiena hori bultzatu nahi dugu. Bertako produktua, gure etxeko bezeroak erakartzeko bidea bada. Puntu elektrikoan sarea sortu nahi genuen Gipuzkoan mailan, ez zion aukera handik ez puntuak lortzeko, zaudenak garizti hasian, Teslak beak mantzigun aurrenengo aukera. Eta horri inbertzan zuen, ikusi zuen etxia, baliatu ondoren hile bate batzuk pasazian eta azkenean aukera hori eman ziguen.